Ofizialki aurkeztu da hainbeste pertsonek espero zuten torturaren ikerketa. EHUko Kriminologiaren Euskal Institutoko ordezkariak Nafarroako parlamentuan izan dira. 1979tik gaur arte Nafarroan izan. Ez dugu lortu, guri gustatuko litzaiguken guztia, baina bai lortu ditugu gauza oso garrantzitsuak. Adibidez, biktimen erreparazio integrala aitortzea, gure negoziazioari esker edo gure aportazioari esker baitare Euskadin fasismoak jotako biktima guztien, era guztietako ez bakarrik hildakoen errekonozimendu eta zenbatekoa jakitea lortu dugu. Nazioarteko legeek ezartzen dituzten parametroak ona ekartzare lortu dugu, batez ere preskriba ezintasunari dagokion horretan. Lortu dugu baita ere emakumezkoen kontra izan zen indarkeri berezia bere lekua izatea lege honetan, eta beste hainbat gauza lortu ditugu. Ofizialki aurkeztu da hainbeste pertsonek espero zuten torturaren ikerketa. EHUko Kriminologiaren Euskal Institutoko ordezkariak Nafarroako parlamentuan izan dira. 1979tik gaur arte Nafarroan izandako tortura eta tratu txar kasuen inguruko ikerketa aurkezten. 1000 kasutik gora zenbatu dituzte. Laura Pego eta Janet Ruiz txostenaren egileek ikerketa aurkeztu diete alderdi guztiei. Txibiteren alderdiak ontzat eman du txostena. La política también debe avanzar, porque creo que en momentos como este estamos siendo un grave obstáculo para la sociedad y para el avance en ese reconocimiento. Navarra Sumak bere moduan ere tortura eta tratu txarren kasuak ikertu behar direla adierazi du. Nosotros tenemos muy claro que los miembros de las fuerzas de seguridad fueron nuestros ángeles guardianes frente a quienes querían exterminar, a UPN, a PP, al Partido Socialista. Les estaremos siempre infinitamente agradecidos, pero también tenemos muy claro que quien haya torturado no es de los nuestros, quien haya ido contra los derechos humanos no es de los nuestros. EH Bilduko bozeramaileak Kriminologia Institutoko lan taldeak egindako lana eskertu eta ikerketaren aurkezpen ofiziala mugarria dela azpimarratu du. Baina oso zaila da defendatzea abusu puntualak izan zirela, garai guztietan erabili da tortura helburu politikoekin, guk behintzat argi esaten dugu praktika sistematiko bat izan dela. Torturatuen sareak gehiengo sindikalaren laguntzarekin tortura sistematikoa izan dela frogatzen duen ikerketa parlamentuan aurkeztu izana txalotu egin dute. Pozik gaudela zentzortan, zeren, pentsatzen dugu torturaren afera hainbat urte lurrazpian izanik ere argitzen hasten garela, argitzen goaz. Egia da ere ibilbide oso luzea izanen dela, instituzioaren ateak hasten dian zabaltzen, baina aldiz Madrilen gaur egun Euskal Herritarra zigortuak dira torturaren deklarazioen ostean. Orduan horrek isladatzen gaitu ibilbidea luzea dela. Gutxinaka badira aurrepausoak Nafarroako torturatuen aitortza eta erreparazioaren bidean. Ikerketa hasieratik zulatua egon dela eta beharko dugula beste gizartearen, jendearen, herriaren inplikazio bat. Hitz egiten den garai hauetan, ez digute ez laguntzerik eman, ez digute aitortzarik jaso. Esaten dugu ez, borrokatzen dugula, ikusten dugula gizarte honetan pobreen aurkako gerra badala, ez gizarte klasista batian. Eta ze esaten dugu pobreen aurkako gerratzat, ze ulertzen dugu pobreen aurkako gerratzat, ulertzen dugu ez direla soilik politika zehatzak, ez? Zer sistemikoa dela. Pobreen aurkako gerra kapitalak eta instituzioak egiten eta jarduten dutena da,
baina dabe pobrezia basatian bizitzea, txabola batean bizitzea, kalean bizitzea, hori be, pobreen aurka. Azken asteko berri izan dugu Lezetxiki Koban, abiadura handiko trenaren tunela egin dutela eta gogor salatu dute gertatutakoa Lezetxikiren lagunak, Arrasateko eta inguruetako espeleologia zaleen taldeak. Izan ere Euskal Herriko historia aurreko aztarnategi garrantzitsuenetakoa da Lezetxiki Koba eta gizakiaren aztarnarik zaharrenak aurkitu dira bertan. Testuinguru honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak bere balorazioa eman du eta adierazi du aztarnategia tuneletik, abiadura handiko trenaren tuneletik 150 metrora aurkitzen dela eta ez diola inolako kalterik eragin aztarnategiari. Atxagak bere garaian esan zuen moduan, gure Gipuzkoako azala oso menditsua da, baina tiraka hasten pasea eta laua bihurtzen baduzu oso zabala. Kasu honetan gauza bera gertatzen da. Ze atzo batean dago aztarnategia, gero aztarnategi horrek duen luzapena lurrazpian handitzen da, era bat handitzen da, eta ez da erresa, baina ez dago gertu. Ez dago gertu. Nik ez dakit zenbat metro egongo dira. Eusko Jaurlaritzak esan du 150, horrela izan. Donostiako udala jakinarazi du pasaleku berria itxita egongo dela ekainaren amaiera. Bitarte izan ere Urgulmendiaren hegala egonkortzeko obrak hasi dituzte. Eta beraz itxita egongo da, bai ibilgailuentzat, baita oinezkoentzat segurtasun arrazoiak medio. Izan ere azken hilabetetan luizi batzuk gertatu dira eta hori hala hormigoizko horma bat jarri behar izan dute babes neurri gisa. Obra horretarako 726.000 euro bideratuko dituzte eta ikus ditzagun xehetasun gehiago jarraian. Otsailaren 6tik ekainaren amaiera arte Donostiako pasaleku berria itxita izango da. Urgulmendiaren hegala egonkortzeko obrak hasi dituzte. Beraz itxita egongo da oinezkoentzat zein ibilgailuentzat uda hasiera arte. Halaxe jakinarazi du Donostiako udalak. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Segurtasun arrazoiak direla eta itxi dute. Izan ere azken hilabeteetan luizi batzu gertatu dira eta hormigoizko horma bat jarri behar izan da babes neurri gisa. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua izatea paseo berria bere horretan uzteko. Hori ala lanak bi atal nagusitan banatu dituzte. Alde batetik mendiegala oroar egokitza proiektatzen da, kable bidezko aingurak eta iraunkorrez ainguratutako horma bat eginez. Eta bestetik buloiez ainguratutako sare indartu bat jartza proiektatzen da, pasaleku berrira zati txikiak erorrez daitezen. Horrez gain kalte nabarmenak dituzten bi kontrahorma konpontzea aurre ikusten da, baita muga orekan dauden harrizati handien ainguraketa puntuala ere. Esan bezala ekainaren amaieran aurre ikusten da pasaleku berriaren irekiera. Sagardoa eta sagardotegiak gorenean dauden garaia da, honakoan milaka lagun elkartzen dira Hernanin eta inguruko herrietan euskaldunak zein kanpokoak. Testuinguru honetan ez da sagardoa, zuzara sentsibilizazio kanpaina abiarazu du Hernaniko udalak eta horrekin batera hainbat neurri ezarri dituzte. Hala nola udaltzaingoen kopurua bikoiztu dute, komun publikoen eta autobus zerbitzuen eskaintza handitu dute eta horrekin batera indarkeria sexistaren aurkako gune bat ezarri dute.
Milaka dira urtero sagardotegira joaten direnak, ohiturari eutxiz eta txotxarekin gozatuz. Sagardoaren lurraldean eta Hernanin zehazki oso errotuta dagoen usadioa da sagardotegietara joatea sagartaz lagun artean edota familiarekin gozatzera. Hala ere ohitura horrekin batera badira ohiko bihurtu diren beste jarrera onartezin batzuk, eta horiek ez dira sagardoaren kulturaren parte. Ohikoak bihurtzen ari dialako, milaka pertsona Hernanira etortzen dian hontan sagardoaren aitzakipean, jokabide matxista, arrazista edo hernaniarren elkarbizitzaren kontra dijoazen jokabideak eta izateko, ez. Testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Eta horrekin pixkat irudikatu nahi duguna da, sagardoaren kulturaz gozatzera datozen pertsonek ez dezatela hori erabili, onartezinak dian jokabideak erabiltzeko. Horregatik aurtengo kanpainan erasoetan baino jokabideetan jarri du azpimarra, ulertzen dugulako jokabide matxista eta arrazista horiek direla, gero eraso zehatzak gertatzeko baldintzak sortzen dituztenak, ezta? Gainera ikaragarria da txotx garaiaren inpaktua. Sagarotei edo txotx garaia hasten danetik pixkanaka asteburuz asteburu datoiek gorantz guten dira, eta martxoa erdialdea izaten da pertsonak gehien edo jende gehien etortzen dana. Eta Hernanin, azkeneko datua 2000 eta emeretzikoa daukagu, pandemia horretiko datua, eta da, martxoko larunbat batean 78 autobus Hernanin egon izatea, ez? Egoera ikusita, udalak zenbait neurri berezi hartu ditu. Segurtasun ikuspuntu batetik, udaltzaingoaren errefortzu batekin eta presentzia handiagoa batekin alde zaharrean bertan, ertzaintzarekin ere koordinazioa daukagu, herriko gainontzeko lekuei edo erantzuna eman ahal izateko, komun publikoak ere gehitu egiten ditugu, beste jende dagoen tokian ere erantzuna eman ahal izateko, eta indarkeriarik gabeko puntua ere jartzen dugu, norbaitek indarkeria sexista kasu bat jasan edo ikusi balin badu bertan horren berri emateko eta pixkat ere kontzientziatzeko gai honen inguruan. Beraz gogoratu sagardo denboraldia gozatzeko unea dela, baina ez da onartuko jarrera matxistarik, ez arrazistarik, ez errespetu gaberik. Baina arbuiatu egiten ditugula onartezinak dian jarrera horiek guztiak.
bildu gara hemen, guztion Iruña para todas plataforma aurkezteko, duela hilabete batzuk biltzen hasi ginen, gu guztiok udalaren partetik ekimen desberdinak aurrera emateko baimenen debekua edo aldaketak jaso genituelako, eta justo ere aurreko astean auzoak plataformak jaia jende aurkeztu zuenean, mahai gainean jarri zuen udalak jaietako, ekimenak eta jaietako, auzotako jaiak aurrera emateko jartzen zituen trabak, guk gaur auzoak plataformaren testigoa hartu nahi dugu, eta plataforma hau aurkeztu denen artean, erantzun amankomun bat emateko udalaren debeku guztiek. Atzo otsailak 6, 3 urte bete ziren Zaldibarko zabortegia bera etorri zenetik. Horren ondorioz, Joaquin Beltran eta Alberto Soloruze hil ziren eta kalte larriak eragin ziren ingurumeneko arlo guztian. Gogoan ditugu bereziki pertsona horiek egun hauetan eta baita ere beraien familiak. Gogoratuko duzue gaina, Eusko Jaurlaritzak modu subsidiarioan hasieratik egikaritu zituen desagertutako pertsonen bilatzeko lanak, eta baita zabortegia egonkortzeko eta ingurumenaren gaineko kalteei aurre egiteko lanak ere. Azkabide klinikak 1985 urtean jaio ziren eta 2003an Donostian etenaldiak egiten hasi ziren. 3 urteren ondoren lege aldatu zen eta emakumeek haurdunaldia eteteko eskubidea zuten. 2014an elkarte katoliko eta eskuindarrak elkarretaratzeak egiten hasi ziren. Handik aurrera egoerak okerrera jo zuen. Izan ere, klinikak jarri zituen salaketak justiziak ez zuen onartzen emakumeen salaketak ez zirelako eta proba gehiago eskatzen zituelako. 2022ko apirilaren 12an lege aldaketa indarrean sartu zen eta klinikako langileak biktimatzat hartzen zituen, baita erakundeak ere. Hala ere, irailean abortuaren nazioarteko egunean elkarretaratzeak bueltatu ziren 3 hiriburuetako kliniketara. Justizia Gasteizen beste hiriburuetan baino askoz motelagoa doa eta ezin zuten klinikatik elkarretaratzeak urrundu hain azkar. Gaur egun Gasteizen 23 pertsonek urruntzea agindua dute, baina langileek bere kezka azaleratu dute asteazken honetan. Izan ere, Garizuma astear dago eta 20 egun bizitzaren alde elkarteak bere sare sozialetan eta web orrialdean deialdi berri bat egin du. Eta 23 urruntze agindu izan arren, estatuko hainbat lekutik pertsonak etorriko dira eta ezin izango dute klinikatik urrundu. Hori dela eta langileek Eusko Jaurlaritzari eskatu diote salaketa jartzea legea betetzeko eta horrekin batera ertzaintzak perimetroa ezartzea abortatzera joaten diren emakumeek elkarretaratzeak ez ikusteko.
guri arreta ditzen diguna da, pertsona honen aldetik egon den errestasuna beldurri gabe, esan bezala, osasungintza publikoan aritzeko, esklusibitatearen osagarria jasotzeko eta horrekin batera eremu pribatuan lan egiteko. Guk egin dugun ikerketa oso oinarrizkoa izan da. Hortaz, honen atzean ikusten duguna da, badagoela, egon daitekeela, iruzur orokor bat eta normalizatu bat praktika honen inguruan. Pentsio reformaren protestak ez diraten, indartuta jarraitzen dute. Joan den asteartean baino apalago, baina berriro ere Baionan milaka pertsona kalera atera dira Elisabeth Bornelen ministroak, proposatutako pentsio reformaren kontra egiteko. Mobilizazioa iraunarazi eta gogortu dute. Ari dira hor eramaiten eztabaidak ejanez bai ala bai pasako dela reforma hori, eta guk jaiten duguna da ezin dutela demokrazia hola ukatu eta mehatxatu. Guk gira hor karrikan, dola zonbait aste, manifa jendetsua, jendea enpresetan ere antolatzen da, erraiteko ezetz, ez dugula onartuko reforma. Hori entzun behar dute bai ala bai, eta gibelera eraman behar dute reforma hori. Guk ez dugu amor emanen eta segituko dugu borrokan. Egitasmoa gaitzetsi dute izan ere bizirik jarraitzen dute pentsio reformaren aurkako aldarriek. Macronen gobernua antolatzen ari den pentsio reformaren kontrakotasun bat adierazteko, ez? Neurri atzerakoiak dira mahai gainean daudenak, pentsio sistema ahultzera datozenak, eta horren aurka kalera ateratzea garrantzitsua delako. Larun batean ere greba izango dute Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan, eta protesta erraldoia izango dela aurreikus daiteke. Parisko gobernuak martxoaren bukaerarako nahiko luke reforma erabaki. Eztabaida astelehenean hasi zen Frantziako asamblean, baina Parisko gobernuak erabaki duenez 57 puntu bat artikulua erabiltzea eta gizarte segurantzaren aurrekontuaren erreforma gisa tramitatzea ez da lege proiektu gisa tramitatuko. Hala denbora gutxi egongo da parlamentuan. Hilaren 17irako bukatu behar du azterketa asambleak, senatura igara aurretik. Baina nekez amaituko da ordurako eztabaida. Batez ere kontuan hartuta oposizioak 20.000 emandakin baino gehiago aurkeztu dituela. LR Republikanoak reformaren alde bozkatzeko prest azaldu den bakarra da. Eskuina liburtzeko Bornek egindako azken keinua da lan bizitza luzea izateagatik, 73 urtekin erretiro hartzeko aukera izango dutela, 21 urte bete aurretik 5 ibileko lan egiten dutenek. Donc il faut savoir que dès le matin il y aura biatu geroztik garapen handiagoa izan dela, eta horren ondorio bat da euriko hiruaren sistemarekin elkarteai banatzen den emaitza ere hainitzez handitu dela. 10 urtez 250.000 eusko banatu dira 70 bat elkarteai. Ekarpen ekonomikoari buruz hor zailago da analisia egitea zenta alde batetik 2017 geroztik bakar ikusten aldugu pixka bat zenbakietan zirkulazioa duen eskoak eta badakigu zirkulazio ona duela profesional artean. 1.300 profesionalek onartzen dute eskoa, 36 errikoetxe baita eskualirigun elkargoa, 4.000 erabiltzaile, horietarik 3.000 esko kontu bat badutelarik, eta esko kontu horietan Hendik tipia egiten da, jendezagun lujaldean den aktivitate ekonomikoa guzia kontutan hartzen bali da, eta horregatik diogu ere segitu behar dela proiektua garatzen, eta bai erabiltzaileak artikulagak bai enpresak sagarazten eskoaren erabilpenean lujaldearen onura.
jarraitzen du. Emakumeen kontura mantentzen den eredua. Guretzat eta gurekin lan egiten dugunontzat funtsezkoa da ratioa hobetzea. Gileak lehen egunetik ordezkatzea, lanaldi osoko kontratazioa eta lanaldi partzialeko kontratuak amaitzea. Kontutan izan behar dugu, lan baldintza hauek ez hobetzea, suposatzen duela baita ere, zaintzen eredu honetan, kalitatea ez hobetzea. Hau da, asko hitz egiten dugu, gizarte zaharkitu bat garela, gero eta zaintza gehiago beharko ditugula, pertsona horien duintasunaz, eta nola bizi behar dituzten urte horiek, baina Foru Aldunditik egiten duguna da, dirua sartu poltsa batean patronalentzat eta eurek egitea. Eta asko betetzen dugu haua, gauza hauetaz hitz egiten, nola kudeatu behar ditugun gauza hauek, baina gero usten dugu baztertuta alde batean. Patronalek negoziatu nahi ez dituzten aldarrikapenak dira. Guk argi daukagu. Prioriza el negocio por encima de... Momentuz ez dakigu ezer patronalen partez, beraz jarraitu beharko dugu borrokan, pentsatzen duguna lortzeko, duintasuna behar dute langile hauek, zaintzak kalitatezkoak izan behar dira eta horretarako lan baldintzak onak izan behar dira. Eta normalean izaten dugun jarraipena ona izaten da. Kontutan izan behar dugu postu batzuetan eta egoera batzuetan 80% zerbitzu minimoak ditugula eta horrek asko zailtzen duela jendeak kaleratzeko aukera izatea. Halere, kalean daude, borrokatzen daude euren baldintzengatik eta jarraituko dute behar baldin. Geliyor. Yine buraya geliyor. Hadi bunlar çıksın. Tamam.
Zatozte? Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat gehituko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin ea nola birasmatzen dugun elkar bizitzen. Gailua maigabearen barruan altuera gero eta handiagoa igartzen da ez dago eten aldirik zure planetan espazio mugagabean gora eta gora Tazuk betetzen dizkidazulako niruz guztiak Tazuk alaitzen dizkidazulako egunak Tazuk egiten didazulako dana errezagoa Tazuk argitzen duzulako nire bideiuna Zurekin eguzkia zelako inoiz eskultatzen Zurekin euria eta hotza ez dira agertzen Zurekin guztitako guztia lehortu egiten da Zurekin egun hotzak bero bihurtzen baitira Babestu nazazu zaudela nire alboan Apurtu ezaizkidazu saietzak zure besoen artean Amabiterdiak pasata dira, beraz, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unean, eta hortarako Andrea Bardolo Azet etxebizitza sindikatuko kidea du gaur gurean, ondo etorri. Kaixo, eguerdian. Ta tira ez, apur bat lan zaituzten gaiei heltzeko, azken berriei helduko diegu ez, izan ere atzoko egunez atxilotu zuten gizonezko bat, etxegabe baten txabolari edo su eman da, ez, arrazoi horregatik ez nola jaso duzue zuek albiste hori? Bueno, nola jaso dugun noski tristura eta amorru handiaekin. Lehenik eta behin esatia elkartasunela zine diogu bitimari eta espero dugu laster bereskuratzea. Gero, nola jaso dugun, orokorrean guk beti esaten dugu ez, borrokatzen dugula, ikusten dugula gizarte honetan pobreen aurkako gerra badala, ez gizarte klasista batian. Eta ze esaten dugu pobreen aurkako gerratzat, ze ulertzen dugu pobreen aurkako gerratzat, ulertzen dugu ez direla soilik politika zehatzak, ez? Zer sistemikoa dela. Pobreen aurkako gerra kapitalak eta instituzioak egiten eta jarduten dutena da, baina dabe pobrezia basatian bizitzea, txabola batean bizitzea, kalean bizitzea, hori be, pobreen aurkako gerra da. Eta kasu horretan adibidez ez dakiko ondo ze pasatu dan, baina bai ulertzen dugu apur bat zirkulo horretan, ez? Be pobreen aurkako gerra guretzako da komunikabideek edo edabidek garatzen duten diskurtso klasista, kriminalizatzaile. Azken finean biziga gizarte batzen nun klasismo eta aporofobia oso edatuta zen eta asko edatzen duten. Zentzu horretan, pobreak egunero kriminalizatzen dute. Ikusten dugu ez okupazioaren aferan edo etorkinen gaia, orden publikoko arazo gisa tratatuz. Beraz, ez dakigu ondo ze pasatuan kasu horretan, baina argi dugu kapitalak edatzean gorroto soziala, kriminalizazioa eta pobre arteko gerra ondorio ulertu behar dugula. Izan ere, aipatu duguna ez da, tamalez, etxegaben bueltan azken aldian entzun dugun albiste bakarra ez, 70 urteko etxegabe bat ere zendu zen, orain azken hilabetean, eta protestara ere egin zenuten, eskubide sozialen kartarekin batera, aipatu dituzunak azpimarratu zenituzten bertan, eta besteak beste instituzioak ere erruduntzat jo zenituzten. Bai, noski, horre, esan genuen moduan elkarretaratzen, guretzako
Olako gauza ez dira saiestezinako tragedia bat saltzen diguten moduan, ez? Batzuetan olako hilketak instituzioetatik fenomeno natural gisa tratatzen dira, ez? Eta guretzako ez da hola. Argi dugu zein diren kausak, nortzuk diren arduradunak. Zentzu horretan, sistema kapitalistak sortzen duen egoera da benetako kausa, etxebizitzaren merkantilizazioa eta politiko instituzionalak ondorio dira. Beraz, horregatik esaten dugu ez direla heriotzak, baizik eta sistemak egindako eta ekoiztutako erailketak. Ez gainera, etxebizitzaren alorran ere sakonduko dugu geroago, hainbat kontu daude, baina tira egia da, etxegabeak badirela zaugarrienetarikoak, eta hor zein da Bilboko egoera, ez? Ze aukera dago etxegabeentzat? Oso aukera gitzi dauz. Guk beti borrokatzen dugu kaleratzen kontra, etxegabetzen kontra, baina gero batzuetan etxegabetza ematen dira, askotan ematen dira, eta beraz hor borrokatzen dugu alternatiba baten alde. Baina oso zaila da alternatiba bat ematea, normalean da horma baten kontra ematea, instituzioek ez dute erantzuten olakoetan, beraz, ez da alternatibarik. Alternatiba da hiltzea kalian. Eta udalak esaterako, kasu honetan, zer erantzunkizun du horren aurrean? Guztiz erantzukizun, azken finean udalak bere politikaen bitartez etxebizitzaren merkantilizazioen sujeto bat da, ez? Azken finean batzuetan badirudi dagoela horrez publiko eta pribatuen arteko dikotomia, baina realitatea publiko eta pribatue interese berdinaren alde jokatzen dutela. Dala jabetza pribatuen alde. Eta hor ikusten da, udalaen kasua adibidez zenbat inbertzioa egiten duen adibidez auzoak merkantilizatzeko, turistifikatzeko edo gentrifikatzeko, eta gero zer rekurtso gitzi dauzen adibidez etxegabetsuentzako edo orokorrean etxebizitzaren eskubidea bermatzeko. Gainera zuek asko Aldezarrean ere mugitzen zarete Bilbon, eta aipatu dituzu turistifikazioa eta abarrak, hor zein da argazkia Aldezarrekoa? Aldezarra, Bilbozarra eta San Francisco auzoen ikusten ditugu argazki ezberdina edo ñabadura ezberdina, baina hor argazkia da efectivamente hori, inbertsore, ikusten dugu San Francisco auzoan zelako kontraesan dauzen. Alde batetik dau pobrezia basatian, militarizazioa, pobreen kontrako gerra, baina beste aldetik ikusten dugu nola kapitalaentzat ze interesa dauzen olako auzoetan, eta zenbat inbertsioa dauzen adibidez funtz putreen esku edo banketxek, eta beraz ikusten dugu gizarte oso polarizatua. Pobreen kontrako gerra alde batetik, baina gero auzo bat nun udalak inbertsio handia egiten duen kaleak apur bat zuritzeko olako auzoen irudia, militarizatzeko, inbertsore pribatua hor kriston kapitala sartzea, eta beraz, ikusten dugu nola gizarte klasista ez da zer dagoena baizik eta handitzen dana, ez? Gainera hor etxebizitzaren bueltan, etxebizitza publiko parkeak handitza eta alakoak adierazten dira, gero badago noski agian zuek ere egiten duzuena ez egunerakotasun lana, horrek badira proposamen egokiak honi buelta emateko? Proposa egon badauz. Guk beti esaten dugu adibidez etxebizitzaren publiko edo beste hainbat neurria adibidez alokairuaren prezioa bajatzea, guk beti esaten dugu olakoak partxek direla. Azken finean, etxebizitzaren arrazoa konpondadin, etxebizitza desmerkantilizatu behar dela. Hau da, etxebizitza jabetza pribatua abolitu behar dela. Hau da, epe luzerako eta benetako konpontzeko arazoa. Bezak, sistema kapitalista existitu arte, etxebizitzaren arazoa existituko da. Baina noski, erreforma batzuen alde be borrokatu behar dugu zentzu horretan, eta adibidez parke publiko handitzea edo hobetzea erreforma ona izan daiteke. Hori bai, momentuetan dabiz eztabaidatzen horri buruz, baina guretzako eztabaida ezin da izan soik kuantitatiboa. Ez da den duten moduan, parke publiko handitzea, bai, handitzea bai, baina kualitatiboa izan behar da. Momentu honetan dauzen baldintza eta irizpide parke publikoetan sartzeko,
oso zorrotza dira, oso zaila da, ez da bermatuko horrekin etxe bizitza eskubide unibertsala izatea, horregatik guk galdetzen dugu parke publiko norentzat, parke publiko nola. Gaur egungo arazoa ez da zoik etxe bizitza ez dauzela, baizik eta baldintza hauek eta gehienak salmentan dauzela eta ez alokairuan, beraz beste merkatu paralelo bat sortzen dela. Eta gero hor besteak beste, funts putre zaritu zara, auzuen argazki txikia egin dugu, eta San Frantziskora begira ez, auzue dinamika berri bat nolabait esatearen esku artean, desalojo ilegalak saieste aldera ez, nondik dator kanpaina hori? Bueno, hori hasi ginen apurat abenduan aldera, gero urtarrian aurkeztu genuen, hor gauza egiten, aurrera eramaten beste hainbat eragileekin, Sosa Gasakeria, Txuri Herrera, Xak Espazioa, ODS, Kulturetxea, San Francisco Bilbo Sarre eta Zabaleko Koordinadora eta Okupazio Bulego. Ez da, soik gure kanpaina bat. Eta, hor ikusten dugu apur bat lehen esan duan San Franciscoko argazkia, ez? Kontraesan oso handia, dikotomia oso handia, interesa handia dauzela eta aldi berean pobreza handia. Eta beraz, ze pasatzen da edo nola traduzitzen da olako argazkia auzoan, adibidez, desalojo ilegalekin. Dala, alde batetik, alfombra gorri espekulatzaileentzat, eta gero, eta beste aldetik, polizia pobreentzat. Eta hor ikusten dugu nola San Franciscon salbuespen arau bat dagoela, ez? Hor ikusten dugu, atorkinen kasuan, desalojo ilegala eta bortitzak ematen direla. Osea, agindu juiziali barik, eskubide guztiak ukatuz. Eta ez da zeo zer noizean behin pasau da, modu sistematikoan egiten da. Eta zentzu horretan horregatik hasi gara kanpaina hori salatzeko. Eta zelakoak dira desalojo ilegal horiek ez asko bizi izango zenituzten, agian besterik gertatzen jarraituko dut tamalez? Bai, guk hori, apurat hasi ginen abenduan, buelta ematen horri, bakarrik abenduan, 3 kasuen berri izan genituelako. Eta gainera bat gure sindikatuko kidea izan zen. Hor, irudikatzeko, kasu bat kontatuko hori gure kidena. Blackstone funts putren jabetza batean sartu zen, aspalditik utza zegola, biaste zaraman hor bizitzen, eta hor aurkeztu zen polizia municipala, esanez une horretan sartu zala. Beraz, ez zala okupa bat, baizik eta lapurreta bat edo, aitzaki gisa. Atea bota zuten, patadas, mehatzatu eta desalojatu zuten. Orden judizial barik. Eta beraz, ze pasatzen den kasu hauetan? Klaro, kasu horretan ez zioten inolako atestaturik eman, ez zuten ekintza soziala bizatu, guk joan ginen ekintza sozialetara, esatea ze pasatzen ari da hemen, eta hori zen da alternatiba, eta ekintza soziala esan ez, baina guk ez dakigu ezer. Beraz hor, geratzen da apurat zonalde gris batean ilegaltasuna eta guztiz vulnerabilitatea, ez? Ez da soilik kaleratzen ari zaretea, baizik eta ezin dozu ezer eskatu. Beraz, eskubide urraketa osoa ikusten dugu. Eta holako 3 kasu ikusi dugu hilabete batean. Beraz, horregatik esaten dugu ez dela kasualitatea, beti profil berdina, gaztea, etorkina, paper barik, atzean dagoena zeozer antolatuta dago, praktika sistematiko bat. Bai ez, eta nola egin alzaio funts putre ari aurre, ez da gero batzutan negoziaketak izaten dira, ez dakite eselako ibilbidea izan dezaketen alakoek? Bai, guk normalian adibidez olako kasuetan banku edo funts putren kasua hori egiten dugu, ez? Azkenean haiek daukate botere handia, baina irudien aldetik asko daukate galtzeko. Beraz, normalian egiten duguna da, kasu batean heltzen bada, edo kaltetu batean heltzen bada, eta baldin badago prozesu judizial bat, normalian eskatzen duguna da erregularizatzea olako egoera. Alokairu sozialen bidez, pare bat kasuetan adibidez irabazi genituen borrokak, baina, klaro, polizia joaten bada, edo udalago joaten bada, eta modu ilegalen desalokatzen badu, ezin dugu hor ezer egin. Eta, klaro, funts putre Blackstonek egin duena izan da, ate onti okupa jarri, eta hor, beste etxe bat utzik espekulazioentzat. Eta hor, udalak adibidez eskuartzerik izaten du, ala... Ez, kasu honetan bere erantzuna bakarra izan da, ez dakigu ezer,
joan larrialdizko zerbitzu sozialetara. Beste kasu bat izango balitz moduan, beste kaleratze normal bat, baina eta guk esaten genien, ez da kaleratze normal bat, zuek egindako kaleratze ilegal bat da, behintzat ardura hartu. Eta hori ez da gertatzen dirudienez, gainera, manduzu apur bat deskripzioa edo ez, gertatzen zaion jendea orokorrean ez, betetzen dituela edo migrantea izatea, gazta izatea, eta orduan esan genezake arrazakeria ere badela alakoen atzean? Bai, noski. Arrazakeria badakigu ez estrukturala dela, olako gizartean, baina gainera kasu horretan desalojo ilegale eta San Francisco auzoan edo zein zapalkuntza zeharkatzen du arrazakeria, eta hori ikusten dugu ez zaio pasatzen edonorri. Ez beti, guri heldu zitzaizkigun kasuak beti profil berdina dira. Etorkina, normalian magrebiarra, paper barik eta gaztia. Beraz, argi dago hor erdigunan dagoela da arrazakeria eta zaurgarritasuna. Zenbat eta zaurgarria izan, gero orduan eta errazago, udala eta polizientzako abusuak egiteko. Eta lakoei aurre egiteko eta zuen laguntza edo eskatu bidean edo ez zein izaten da prozedura edo ez jendeak nola jo dezake zuen gana? Guk normalean egiten duguna da daukagu telefono bat eta korreo bat, normalean telefonen bidez heltzen zaizkigu kasuak, jendeak kaltetuak deitzen dute, egiten dugu elkarrizketa bat modu apurat informala, jakiteko zein dan kasua, dauzkagun tresnak erantzuteko, eta hortik aurrera gero hasten da etortzen asemblaetara, eta kolektiboki erabakitzen dugu, berak noski markatzen du bere helburua, adibidez, hemen geratu nahi dut ordaindu, baina ezin dut ordaindu hainbeste, eta hortik gero diseinatuko dugu estrategia bat, borroka estrategia bat, presionatzeko eta lortzeko helburu hori. Eta gero, arrazakeriaz eta kontu hortaz hitz egiten aritu garela, ez, aipatu duzu ere nola zuen sindikatuko kideren lagun bat, ez, atxilotua izan den, deportatua izateko arriskua ere baduen, ez dakit konta ez dakezun kasu hau? Bai, kasua berez, ez dakigu asko edo ez da kasu berezi bat. Beste hainbat etorkinei pasatzen den zaion kasua. Duela pare bat aste, zarekada batean ondorioz, gelditu zuten, atxilotu zuten, bera eta beste 5 lagun, eta zie batera eraman zuten, oin dabiz egiten asilo politiko eskatzeko, eta ikusiko dugu ze pasatuko den. Kaso horretan guk salatu dugu gure kidari pasatu zaio hori, baina ez da salbuespen bat, hori pasatu zaio berari eta beste 5 pertsonari eta praktikamente hilabetero San Francisco auzoan pasatzen direla olako gauza. Hor dau indarkeri estruktural bat, nola tratatzen diren bizitza migratua, eta ze esan nahi duen izatea paper barik, bizitzea paper barik gizarte kapitalista eta rasista honetan. Zoik bizitzeko, zure bizitza zer delitibo izango balitz moduan tratatzen dela. Gainera horri gehitzen zaio alako kasuetan eta momentuan ez poliziaren indarkeria bera. Hori da. Bai, eta holako auzoetan gainera ikusten dugu, naiz eta identifikazioa por perfil racial, militarizazioa, ikusten ditugu holako makroidentifikazioak esan ez guri pasatu zitzaigun behin hor geunden, eta momentu batean 20 pertsona geldi, mundu guztiak, magrebiar guztiak humiliatuta hormaen kontra, eta galdetzea ze pasatzen ari da hemen. Esan dute magrebiar bat, holako profil bat, lapurreta bat egin zuen, ez dakit nor, holako profil bat ze. Esan maizute euskaldun bat, holako profil bat egin zute ez dakit zer, aldezarra soaz eta 20 pertsona hormaen kontra jartzen duzun? Badakigu ez, hori, indarkeria polizial ez da, poliziak txarra dala, da zer sistematiko be. Eta gero auzoetatik behintzatez alako indarkeri eta eskubideen urraketei nola egin altzai aurre? Hor, evidentemente, klase eta auzo elkartasuna berazpotu behar du. Adibidez, guk kanpaina honetan dala kasu bat oso zehatza, baina apuratu bueltatuz, egiten duguna alde batetik da salatzea ze pasatzen ari dan,
jendiak jakin dezan, eta apurat kasu horretan udalak moztu ezala olako urraketarik, baina gero bestia da be kontzientizazioa, ez? Alde batetik kaltetua jakita ezen diren haien eskubideak, daukatelako eskubideak, baina ez diote transmititzen. Tratatzen dutelako eskubide ez balut lukete izango moduan. Baina gero beste aldetik be interpelatuz auzokideak. Gure eskuan be badago. Apurat individualismo hori apurtzea. Eta baldin badoaz, zure auzokide etxian atea botatzea, ateratetik, egin zeo zer, joan zure gorputza jarri, eta zure privilegioa be zure klasekide eta zure auzokideen alde. Hori da apur bat interpelatzeari dugun gareno. Apurtu individualismoa, zure bizitza ez da soik zure bizitza. Apur bat, Bertolt Brechtek esaten zuen moduan, gaur atzo etorri dira judioen bila, gero komunisten bila, sindikalistak, eta azkenean etorriko dira niren bila, eta ja ez da egongo inor niratzian. Guztion bizitza berak saintzea, ez da. Eta gero apur bat kanpainara, aipatun kanpainara hueltatuta, lehen bota dituzu, hainbat eragile batu zaretela, horren inguruan lan egiteko, nola sortu da elkarlan hori, eta fruituak ematen ditu, ona da, hainbestek helburu berdinarekin lan egitea. Bai, oso fruito ematen ari da edo ez ikusiko dugu, atera berri dugu kanpaina bat dalako, behintzat lehenengo ekintzak edo mobilizazioak behintzat oso mediatiko izan dira, eta zentzu horretan salatzearen helburua betetzeari dala, behintzat guk uste dugu udalari le están pitando las orejas, badakite zeo zer hor dagoela eta segurazki zeo zer mugitzen ari direla. Zentzu horretan ondo, uste dut San Francisco auzoan be jendia dabilitz egiten hortaz, badakit apurak kontzientizazio lan horren bidean zeo zer egiten ari garela, oin aber beste helburua izango da oin astea jakaletatik jartzia, karpak eta hitz egitea jendeaekin apurak beste kontzientizazioa egiteko. Adibidez, justo kaltetuari bideratuta. Etortzen bada polizia zure etxera, jakin, hauek direla zure eskubideak, deitu telefono hori, baina, bai, segurazki elkarlana ondo dagoela, gainera positiboa dela, batu garela ez soilik etxe bizitzaen afera lan egiten dugun eragilek, baizik eta be arrasakerien kontrako, be auzo elkarteak, beraz hor ikusten dela apur bat, zeo zer sistematiko eta transversala denez, zeo zer modu sistematiko eta transversaleaz aurre egiten behar diogu. Eta gero, bestaldetik, azte sindikatua bertan lanean ez, hainbat denbora luzea ere badarama, lehen aipatu ditu gako batzuk apurratez Bilboko etxe bizitzaren bueltan, zein den egoera, baina agian ja sindikatu barutik eta bizi izan dituzuen gauzekin ez, zer azpimarratuko zenuke, zein da egoera edo behintzat ez, zerri heltzen zarete zuek aldaketarako nahia izateko? Egoera orokora oso txarra, gainera ikusten dugu etxe bizitza afera, baina hori aspalditik negozioa da, merkantilizatua dago, beraz egoera txarra dago. Ikusten dugu nola gainera krisi kapitalista baten garaian, eta gerra imperialista baten garaian, gero eta txarragoa dagoela, soldate reala, inflazio, soldate reala berantza doazela, nola jendeak gero eta pauperizatuta dagoela. Beraz, datu batzuk botako dut eta gero igual sindikatuan nola jasotzen dugun, baina gaur egun Bilbon alokairu bat pisu bat alokatzeko 1.300 euro gastatzen behar, gastatu behar dozu. Momentu batean nun soldata berantza dozela, ikusten dugu nola soldataen 160 gastatzen dugu alokairuan. 100 pertsona justo oin duela gitze egin da kontabilizazioa eta uste dut 600 pertsona kontabilizatua dauz bizi irela kalean eta aldi berean 20.000 etxe utz. Hori ez da merkatu bat, gerra bat da, eta hori ikusten dugu egunero gure sindikatuan. Gure sindikatuan gainera ikusten dugu apur bat ikutze zinean diren kasuak. Normalean datu horretan ez direna agertzen, jendia etorkina, paper barik, eta hor agertzen da gaina super zaugarritasunetik. Eta ikusten duguna da, etxe bizitzan arazoa, behintzat gure sindikatuen argazki, eta uste dut hori bai dela gizartean argazki, etxe bizitzan arazoa feminizatua dagoela, zenbat emakume
pobre dauzela, haiek bakarrik etxebizitzan arazoa tragedia bat haientzako bihurtzen dela. Ikusten dugu nola arrazismoekin ere arrazismoak zeharkatzen du etxebizitzan arazoa, ikusten dugu nola arazo estrukturala dan. Eta zentzoretan zer daukagu aurregi do, bueno, zer egin dugu, askotan irabazi genuen borroka zehatz batzuk, badakigu olako borrokak, gu beti esaten dugu, ez dira garapen individual, gure klase osoaren garapenak dira, baina badakigu ez da lan nahikoa, etxebizitzan arazoa jarraitzen da, espekulazioak gero eta handiago doa, beraz gure deia da, olako sindikatu, olako borroka espazioak sortzeko beharra dagoela. Auzo guztietan eta hiri guztietan. Eta Euskal Herri mailan sortu behar dugu benetan indar politiko bat etxebizitzaren eskubidearen aldekoa. Beraz, orain lan horretan egongo zarete batetik, lehenbeste kanpain hori aipatu gu ere, ez? Baduzue bestelako proiekturik edo esku artean, epe laburrean edo? Bai, dauzkagu hainbat gauza. Alde batetik dago lan sindikala, normala guk kanpainetik aratago edo gure erdigunean dagoena justamente lan sindikala dago. Gure asamblada momentu honetan dauzkagu, ez dakit, etortzen dira 10-15 kaltetu, dauzkagu 3-4 kasu, honen berri izango dituzue ametik gitzira, kaleratze egoera batzuk, beraz hasiko gara borrokak aldarrikatzeko, kaleratzeak gelditzeko edo aldarrikatzeko alternatibak. Gero daukagu, auzo mailan, guk auzo kolektibo gara, beraz auzo mailan dauzkagu hainbat kanpaina, ekintzak edo borrokak, eta hori hauek elikatzen ditugu. Oin dauz Bilbiko inauteriak, Bilbozarreko auzo gunean parte hartzen dugu, borroka feminista antirasistak. Eta gero etxebizitzatik haratago dazen beste hainbat borrokak. Adibidez, oin gabiz antolatzen arrazakeen kontrako eguna, edo elkartasun internazionalista, momentu honetan, geren periodista momentu honetan, hor gabiz. Gero, asetu herribiltegian, beti gitzitan hitz egiten dugu hori, baina guk daukagu bi proiektu alde batetik etxebizitzaren asamblada, eta gero herribiltegia, dala elikadura eta behar basikoen biltegia. Hor dauz 15 familia edo biltegiak antolatzen duten eta bilketak egiten dutena, eta oin komertzio txikiekin, hausoko komertzio txikien edo herriberako merkatuekin lanean dabiz. Eta gero, lehen aipatu dudan Euskal Herri mailan indar politiko bat sortzeko, hor, adibidez, Euskal Herri mailan daukagun etxebizitza sindikatuen arteko sarea indartzen gabiz lokaletik haratago joateko, ez? Azken finean, bai burgesiak, bai espekulatzaileak, maila nazionalen eta mailan globalean, modu estrategikoan mugitzen direlako, eta guk egiten behar dugu, eta aurre egin behar diogu modu berean. Ez dira gauza gutxi, garaipenetarako tarteak dauden, eraldaketarako ere, eskerrik asko Andrea gurera gaur etortzearren. Eskerrik asko zuei, gomendatzeagatik.